Negua da, kanpoan hotzari du. Teknologia berrien erruz, aita eta aitonarekin urtero eroritako eta baketako enbor pilaketa, eta euskal kulturak duen historio kontaketarako eremu garrantzitsuena hazten ari ditugu. Beheko sua. Gogoratzen dut bizitokiak zituen basoaketaren zuhaitzak. Txikitan, basoaren barrualdean, jolastutako izkutaketak eta arek zekarren lagunak gara. Negua da. Baserriko jendeak urte osoan egindako lana portal horietan ikusten du. Euren baserrietako argiak pizten dituztenean, haien artean ikusten ez den lotura berezi hori sortzen dute. Betidanik negua heltzen denean, tximina jartzeko ohitura izan dugu. Horrela izan da mundu guztian erromatarrek asmatu zutenetik. Baina teknologia berriek haien erabilera borrarazi dute ia guztiz. Euskal Herriak baditu mendi eta baserri asko. Honek gure kulturan tximinaren garrantzia areagotzea eragin du. Negu gorria herri guztietara heltzen ari den bitartean, txorien kantak, haizearen orasean borraren kontra jotzean egindako zaratarekin ordezkatzen dira. Herrietan autoen zaratak entzun beharrean, familien barreak entzuten hasten dira. Etxeetan ohiturak pizteko garaia heldu da. Negua da.